azaldu, ulertu, erabaki. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Euskadi Irratia. Euskadi Irratian, Faktoria. Hogeita bi minutu goizeko bederatzietarako eta gaur Faktorian gonbidatu Mertxe Aizpurua, EH Bilduren bozeramalea Espainiako diputatuen kongresuan. Aizpuru andrea, egunon, ongi etorri. Egunon, eskerrik asko. Zalmoduz? Hauzando. Ongi. Itz egingo dugu berehala lan erreformari diburuz, argi dago diputatuen kongresuan azkenengo aste hauetan, eta itxura guztien arabera ondorengoenetan ere hori izango dela izpide nagusia, baina lehenengo galdatu nahi nizun Ukrainako krisiari buruz. Alde batetik badaude alegin diplomatikoak eta horren adibide gaur Genevan izango diren negoziazio edo hizketaldi horiek, baina aldi berean ari dira aldeak militarki posizioak hartzen, eta hor azkenengo ordu hauetan entzun dugu Espainiako gobernuko defensa ministroa Margarita Robles esanez hainbat gerraontzi dagoeneko itsaso beltzera bidean direla eta hegazkinak, gerra hegazkinak bidaltzeko ere prestutasuna dutela. Gobernuaren baitako bi alderdiek ez dute ikuspegi berdina, aditzera eman dutenez mugimendu horien inguruan, zuek ze irakurketa egiten duzu, eh? Margarita Roblesek hartutako erabakia benetan editoragarria dela, uste dugu. Uste dugu horrelako egoera batean, hain gainea pandemia baten erdian gauden bezala, horrelako aldade puntu horretan, horrelako erabaki batek, hau da, Eiza hegazkinak Ukrainara bidaltzea eta OTANekin lerrokatzea, eta batez ere Estatu Batuak nahi dutenari segidismoa horrela jarraipena hain garbi egitea guretzako inolaz ere ez da onargarri eta izugarrizko akatsa dela esango nuke, eta larrialdi egoera batetara eramaten gaitu, ze gerra baten atarian jartzen gaitu, eta ez gerra bat mende baldean ematen dena baizik, eta gerra bat Europan bertan emango litzatekena, ez? Eta horren ondorioak pentsa ez dazkegu, ez, nolakoak izango diran, eta gainera ere, saltsa horretan, eta hainbeste hildako eta ekarri duen Ukrainan, ekarri duen egoera horretan horrela sartzea ez dugu inolaz ere ikusten. Uste dugu momentua dela esportzu diplomatiko guztiak alik eta gehien egitea, eta horri dela bidea, eta esaten dizut, Margarita Roblesek hartutako erabakia ez da arduraren adibiderik onena, eta bai larria dela, ze gerra baten atarian jartzen gaitu. Aurre ikusten duzu honek gobernuko kideen artean sor dezakela arrakala, beste bat? Danak sortzen du, ez, arrakala, horrelako posizio desberdinak daudenean, nik ez dut entzun Podemosek zer esan duen, baina imaginatzen dut, zein izango den beraien posizioa, eta ez du inolaz ere horrelako erabakiak ez dute batzen, beti ere, horrelako disfunzioa dagoenean edo iritzi desberdinak daudenean, gauza hain larriak direnean batez ere, noski eragin izaten duela, ez. Bueno, lan erreformaren inguruan badirudi baietz, lortu zutela posizio komuna eta hori defendatzen ari dira. EH Bildu ezezkoan dago orain arte esan duzuenagatik, lan erreforma hori kongresuan berrestea tokatzen denean, Yolanda Díaz ministroarekin edo gobernuko kideren batekin izan duzu azken ordu hauetan hartu emanik? Bai, duela aste bete edo bi aste eduki genuen bilera bat, data ez naiz gogoratzen momentu honetan, kontaktuak izan dira, baina guk hasieratik gure posizioa oso garbi jarri genuen mai gainean, ez? Ez da ezezkoan gaudela. Nik ez nuke esango ezezkoan gaudela, ezetz bozkatuko dugu bere horretan mantentzen balin bada, baina gure posizioa ez da ezezkoan egotea, baizik eta hobetzea, uste dugu lege hau ona izateko, langileen aldekoa izateko, hobetu egin behar dula izugarri, pres gaude hori egiteko, eta gainera gu jarritako baldintzak ez dira dana edo ez errez. Hainbat baldintza minimoa jarri genitun mai gainean, lege horren baitan aldatu behar direla, ze bestela alperrikakoak dira egiten diren alegin guztian, hortik kanpo kokatzen badira, ze azken finean nagusituko dana beti izango da legean dagoena, eta horrek balio du, eta hainbat gauza daude aldatu beharrezkoak, baldin eta nahi balin badugu, benetan berreskuratu, gutxienez zati bat, galdutako zati bat, ez? Langileek, hain dela
azken hamarkada hauetan, eta lan erreforma horren eraginez, PPek Alderdi Popularrak martxan jarri zuen lan erreforma horren eraginez, hainbat eta hainbat eskubide galdu dituzte. Honekin, lan erreforma honekin, ez dira berreskuratzen, guk esaten duguna, zerbait berreskuratzen da, baina oso gutxi da. Oso eskasa da berreskuratzen dana, eta hortan, zintzoak eta garbiak izan behar dugula, denok uste dut. Zuek eskatzen duzuena da, lurraldekako edo autonomi mailako hitzarmenak lehenestea, kaleratzen kalde ordainak handitzea, ereen kontrol publikoa, kausalitatea gogortzea, eta bidegabeko kaleratzeak ekiditea. Gutxienekoak zeintzuri irateke, zuen jarrera aldatzeko. Bueno, eske guk uste dugu aipatu dituzun lau puntoiek behar beharrezkoak direla. Baldinetan nahi balin badugu eskubideak berreskuratu. Orduan, lau hoiek dira minimoak eta mai gainean jarri genituen minimoak eta legean sartuta egotea zenbeste baldintza bat. Jarraitzen balin badu kaleratzeak hain merke izaten, ba, ez dugu ezer aurreratzen, eta naiz eta lege honek esaten dutenez, ba, hobekuntza batzuk ditula, noski hobekuntza txiki batzuk badituela. Ultraktibitatea izan daiteke, eta hobekuntza da, baina hainbat eta hainbat gauza geratzen dira, hobetzeko eta langileen kontra jun espalibaderunai, ba, hauek minimoak direla, minimo gutxienezkoak, kaleratzeko arrazoien kausalitatea murriztu egin behar da gehiago, ze bestela bere hortan gaude, eta 25 eguneko kalte ordaina berreskuratu egin behar da, gutxienezkoa delako ere. Ze puntutaraino sentitzen da EH Bildu engainatuta? 2020ko maiatzean PSOE-rekin eta Unidas Podemosekin sinatu zuen akordiura betetzen ez delako. Bueno, guri engainatzea ez da nahi gehiegi kezkatzen naun gai bat. Hau da, azken finean engainatuak herritarrak dira, engainatuak dira bozkatu dutenak hainbat alderdiei pentsatuz eta hauteskundetara joaten garenean denok halako promesa batzuk egiten ditugu edo behintzate nik esango nuke konpromisoak hartzen ditugula, badirudi ez dela horrela, ez? Gerora gauzak aldatzen dira eta badirudi emandako hitzak ez duela inporta. Hortik, abia puntua hori da, eta nik uste emandako hitzari heldu behar zaiola, eta egindako akordioak bete behar direla. Guk askotan esaten duguna, egiten dugula, eta egiten duguna esaten dugula, eta hau ez da posizio horrela makillajeko posizio bat, hau egia da, egiten duguna, eta gainera, eske iruditzen zait behar beharrezkoa dela, politikan aspaldi astuta dagoen zerbait dela hau, eta ez dagoela biderik gauza bat hautatzen bali mazait uste, zuk egindako programa baten baitan, gero hautesle hoiei horrela fallatzea eta beste zerbait egitea. Politikak daukan iruditxarra eta mesfidantza hori, herritarrek duten mesfidantza hori, asko ikusteko hori daukala, gai honekin. Eta badirudi alderdi etzaiela inporta, baina uste dugu gai hori benetan garrantzizkoa dela eta bete behar direla, hitzak eta konpromisoak. Kontua da, kasu honetan, Espainiako gobernuak daukala adostasun bat UGT-rekin eta Komisiones Obrerasekin batetik, defendatu egiten dute lortu duten akordioa, iruditzen zaie gainera patronalak zentzuzko erabaki bat hartu duela, eta estatu mailan gobernuak ez dauka ziurrenik Ego Euskal Herrian dagoen irakurketa edo presio hau sindikatuen partetik. Ez dakitzuk egiten dutzen irakurketa hori, ez betetzearen irakurketa hori, ze puntutaraino den orokorra Espainiar estatuan oro begiratuta. Nik uste toro ardela eta edatua dagola eta egun hauetan nik izan ditudane ba Madrilen kaleko jendearekin, ze jendeak batzutan geratzen zaitu eta ezagutzen zaituelako eta sentsazio hori eta noski ez ziren Euskal Herria Bilduren hautesleak eta botanteak, baina PSOE bozkatu dutenak eta Podemos bozkatu dutenak, nik uste nahiko orokorra dela, ez bakarrikan Podemosengan, PSOEengan ere bai, ez, eta azken finean, hemen dagoena eta akordioa aipatu duzu sindikatuekin eta gobernuarekin, sindikatuak eta patronalarekin lortutako akordioa da, mai gainean jartzen dena.
gauzak dauden bezala, badirudi akordio hori mantendu nahi dala kosta ala kosta eta ez dela parlamentura eraman nahi. Horrek eramaten gaitu beste galdera batetara, eta da nork gobernatzen du hemen, patronalak, Comisiones Obreras eta UGTek gobernatzen dute, arautzen dute langileei emango zaizkien, jarriko zaien lege araudia, beraiek dira hemen gobernatzen dutenak, zertarako dago parlamentua. Benetan hau da basikoa, oinarrizkoa gai guzti honetan, eta usteet pentsatzekoa dela. Izan duzu aiotarekin hartu emanik gai honen inguruan, jarrera berdinean zaudete ezezkoan gaur-gaurkoz? Bueno, nik esango nuke ez gaudela jarrera berdinean. Botuari dagokionez. Botuari dagokionez, bueno, eta baldintzatuta dago, ez? Jarrera hori, orduan baldintzak ez dira berdinak, EAJak esaten duena da, ez, bueno, atzo entzun nionagatik, ez da hitzarmen autonomikoak, baizik eta hemen, 2017an sinatu zen akordio interprofesionala deritzana, horren baitan jartzen duela bere bozka, guk hori baino gehiago eskatzen dugu, horrek akordio interprofesional hori Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabari egiten dio eragina, dauka eragina hor, Nafarroa beraz kanpoan utziko genuke, eta uste du autonomikoak eta provintzialak mantendu behar direla, lehentasun hori mantendu behar dela, ez bakarrikan hemen, baizik eta estatu osoan. Eta beti ere, noski, eta hori ere garbi utzi dugu, baldin eta baldintza hobiak balin badu estatalizazioko hitzarmen batek, hori aplikatu beharko litzatekeela, azken finean da langileen alde jokatzea edozein momentuan. Uste duzu EAJak azkenean bide emango diola? Bueno, ikusteko dago eta ikusiko dugu, ez? Bueno, dirudi horretan jarri dutela beraien baldintza eta legearen kanpoan ere onartu beharko dela. Ze gobernuak esaten duena da, legearen barnean ez duela sartuko, horrek ere beste galdera batetara eramaten gaitu, ez? Kanpo, lege lan erreformaren kanpoan hartzen diren erabaki guztiak edo ezartzen diren baldintza hoiek nola nagusitzen dira gero lan erreformaren legearen gainetik, eta hor dago gakoa, ez? Zein nagusitzen den eta denok dakigu erresa dela salaketa bat sartzea eta ezbaian dagoenean zein eroriko litzateken lehenago, ez? RCZ jarreratan ikusten duzu, aste honetan entzun diogulako Gabriel Rufiani esaten politikan bi aste eternitatea direla eta badagoela negoziaziorako margen handia. Hori egia da. Badago negoziaziorako denbora eta gobernuak aldatu nahi badu bere jarrera, posible da akordio batzutara iristea. RCZ eta guk daukagun plataforma egia esan momentu honetan nahiko antzekoa da. Eta baldintza horiek antzekoak dira, baita ere BNGak jarri duen, mai gainean jarri duena edo eskatzen duena, ez? Orduan negoziaziorako denbora badago. Eta batez ere gobernu honek dauzka aukera guztiak ongi dagoena egiteko. Esan nahi dute baldintzak hor daude, sortuta daude, parlamentuan badago gehiengo bat lan erreforma on baten alde edo beago baten alde egingo lukena. Orduan aukerak irekita daude, noski baietz, eta aukera hau esango nuke lehen hasieran gobernuak edo Yolanda Díazek saiatu zen hau akordio historiko bat bezala aurkeztu nahian, hau ez da akordio historiko bat, mai gainean dagoenea eta aurkeztu dutena, baino egia da akordio historiko bat izan zitekeela, batez ere egoera historikoa delako, baldintzak daudelako eta gehiengo ezkerreko gehiengo badagoelako parlamentuan eta honei hau hobetzeko bide handia emango liokena. Nola ikusiko zenukete gobernuak Ciudadanosen atea jotzea eta nola baldintzatuko luke horrek gerora begira legealdia harremanetan? Bueno, Ciudadanosekin lortzen badute lan erreformaren aurrera ateratzea, eskuinarekin lortuko dute, ja patronala hor sartuta dago, akordio horretan, ja Ciudadanosen babesa izango balute, lan erreforma honen eragina esango didazu nolakoa den, eta usteet gobernuarentzat ez tala ona, azken finean, bueno, egia da beti egondala tentaldi hori, Ciudadanosen atea
zabalik eukitzeko joera hori beti dago, batez ere PSOEren aldetik, azkenian autu bat egin beharko du, zer egin nahi duen, eta zer egin nahi duen norekin egitea ere bada, eta batez ere ze edukinetan egiten danez. Beste lege reformati buruz, Mozal legearen ponentziak aste honetan hasi ditu berriz ere lanak, otsailean jarraituko du, ikusten duzu, badagoela elkar ulertzerako aukerari gai honetan, posizioak hartu daude? Bueno, orain arte bai ponentzia aste honetan bildu da, eta bueno, artikulu batzu ja nolabait tajutu dira, gauza batzuk moldaketa txiki batzuk egin dira, baino oraindik an garrantzitsuena egiteke dago. Ba otsailaren 11etik aurrera berriro erartuko dira bilerak. Hor ere eskas xamar ikusten dugu, gauza asko daude hobetzeko, eta beraz badago aukera asko ados jartzeko, ez? Gauza batzutan ados jarri gara aste honetan. Eta espero dezagun aurrera begira ere jarraitzen duenean batzordeak edo ponentzia horrek ba gauzako betzea, ze badaude hor poliziak dituzten atribuzioak oraindik handitu egiten zaizkie, eta segurtasun hori herritarrei alderatuta, herritarrekin alderatuta, hor dauzkaten abantaila guzti horiek ere nolabai modulatzeko aukera asko dago. Aste honetan egin diren aurrera bideak dira, poliziaren jokabideen gain kontrol handiagoa, gomazko pilotei loturikoa, eta komisaldegietan identifikazioak bi ordutik gora ez luzatzea. Bai, horiek izan dira, pixka bat, bai, eta hori... Eta horiek jada adostuta geratu dira. Adostuta geratu dira, eta RZ-ek eta EH Bilduk aurkeztutako emendakinak barne moldatu egin dira, eta onartu dira, bai. Ikusentzunezkoen legearen tramitazioak ere kezka handia eragindu, batez ere hizkuntza gutxituak gero eta globalizatuago den sektore eta plataformetan presentzarik bermatuko ote duten, nahikoa izango da aurrekontuetan adostutako funtsori azpidatziak eta bikoizketak bermatzekoa benetan legean, lege horretan hizkuntza gutxituena bermatzeko? Bueno, ikusiko dugu nola tajutzen den eta nola arautzen den, ez? Pauso importanteak dira, eta hizkuntzarena sartu egin behar da eta lortu egin behar da nola edo ala. Egia da, lege hau ez dagoela kultur espirituarekin eginda. Hau ekonomizesta ikuspegi batetik egina dago, batez ere, eta asko falta zaiola kultur mailan eta errespetu mailan baita ere hizkuntza ofizialetan, eta sortzaion errespetu horrei horrekin bat etortzeko. Ez bakarriko hori, hainbat erpin daude lege horretan, komunikazio aldetik, irratei libreen aldetik, edo telebista herrietako, herriko telebistei dagozkienak privatizaziorako izugarrizko bide zabala irekitzen dutenak, ez? Gai asko daude, baita ere aurrei begira, eta publizidadeko konzentrazioko gaiak daude hor, izugarrizko abantaila ematen dietenak plataformei, telebistei. Orduan, gauza asko ditu lege honek, eta batez ere nik uste kulturi ikuspegitik ez daukala inolako espiriturik, esango nuke, ez? Orduan, gauza asko aldatu behar dira lege horretan. Martin Villaren agerraldi eskatu duzu diputatuen kongresuan, aste honetan egin dituen adierazpen zer ikusia izan zetzakela, erantzule politiko eta penala izan zitekela, martxoaren 3ko eta garai hartako beste gertakari batzuren inguruan, zoroaldi batean egile materiala ere izan zitekela esan zuen, ironiaz, zertarako balioko duaren agerraldiak? Ez dakit emango duten eta onartuko duten, baina uste beharrezkoa dela, ez, berak egindako deklarazioen ondoren ere bide hori ematen duelako, eta uste esplikazioak behar dituela eman. Azken finean betikoa da, ez, beste adibidea da, nola gauzak ze enbutu desberdinarekin markatzen diran, ze zabala den enbutua gauza batzurentzat eta zein estua den besterentzat, hori Espainian askotan ikusten dugu, eta hau beste adibide bada. Ez dakite zertarako balio, egia da batzutan
bueno, konparazentziak ez dutela gehiegi balio izaten, ze ba, konparazentearen baitan geratzen da zer esan nahi duen eta zer ez, ez? Baina uste dut beharrezkoa badela eskaera hori egitea eta azalpenak eman dezan, ze... Eta gobernuan neurriren bat hartu beharko luke? Noski baietz, noski baietz, Martin Bilaren gaietan eta gaian eta beste hainbat gaietan, ez? Hemen zintzilik dauden gauza asko daude oraindik, mingarriak direnak eta askotan astuta daudenak, bai gobernuatik, bai instituzioetatik, eta uste zortzaion zerbait herri honi eta demokraziari ere zortzaion zerbait dela. Kataluniako elkarrizketa mailaren inguruan zerbait entzun da azkenotan kongresuan, urte hasierarako iragarri zelako eta ez dirudielako hitzordurik jartzen denik. Bueno, orain dela gutxi ondo zen Pere Aragonés, hango lehendakaria Madrilen, esan zitun esan beharrekoak eta berriro ere mai gainean jarri zuen, bazirudien oraindik etzela bildu eta bueno, horri ere aurre egin behar zaion gai bada, ez? Gobernuak, gobernu honek hainbat gauza ditu mai gainean, aurrera begira, aurrera pausoak eman nahi balin baditu, ba, lurralde arazoan, ere pausoak eman beharko ditu. Ez bakarrikan sozial mailan, ze batzuk emanak izan ditu, beste batzuk erdizke ikusten ari garen bezala, eta beste batzuk eskasian, baina beste eremu asko ditu, benetan estatu espainola demokrazia bat, benetazko demokrazia batean bihurtzeko bidean jarri nahi balin badu eman beharko ditunak. Ikusten da, aurrera begira, ezkerreko alderdien aliantza bat sortu nahi dela, urrengo hauteskundei begira, Yolanda Díazen inguruan, bere irudiaren inguruan, mugimendu bat artikulatzeko. Nola ikusten duzue hori? Eta iruditzen zaizue aukera izan daitekela, edo arrisku bezala ikusten duzue? Bueno, nik arrisku bezala ez, hau da, estatu espainolean eta espainolek seguru aski behar dute zerbait. Helduleku bat ezkertiarrek zerbait izateko eta zerbaitetan sinisteko, ez? Batez ere lehen esan dugun bezala, ba, hain fidagarritasun gutxi erakusten duen politika honei buelta eman nahi balin bazaio, egia da. Yolanda Díazek ez duela badirudi gauzak etzaizkiola oso ondo atera lan erreforma honekin, azken finean Ciudadanosekin paktatzera joaten balin badira, ba, ez da izango oso ona bere itxurarentzat, bere irudiarentzat, baino eta egia da, kontziente gara guk berak egindako lana, esforzu guztiakin egingo zuela, nik hori zalantzan ez dut jartzen, zalantzan jartzen duguna da lan horren emaitza, ez, eta nola eraman den azkenean, baina bueno, guretzako ez da arrisku bat, nik uste hemen ezkerraldeko abia puntua eta nun kokatuta dagoen Euskal Herrian diot garbi dagoela. Eta izu iruditzen ikusita mugimendu horrek sor dezaken ilusioa ezkerreko hainbat sektoretan EH Bilduren nahi izan daitekeen boto emale bat erakartzeko gaitasuna ere izan dezakela Euskal Herrian? EH Bildu nik uste baduela kapazitate hori eta egiten ari garela konfiantza sortzen dugula eta horren adibide garbia dira azken emaitzak, ez, eta azken eman diren azken aste hauteskundeotan, ba, emaitza onak lortu ditugu gero eta gehiago eta nik uste bidea gurea hori dela eta alde horretatik lasai gaude. Mertxe Aizpurua, EH Bilduren kongresuko bozeramalea, eskerrik asko gaur Euskadi Irratian izateagatik. Zuei, eskerrik asko. Goizeko 9:00 jo berri egunari begira jartzen.